Udazkena iritsi den arren beroa dugu oraindik goizeko 10ak ez dute jo eta 28 gradu ditugu Bilbo erdialdean. Gasteizen zertxobait freskoago 25 gradu eta Donostian ere 30 gradu baino zertxobait gutxiago. Ez da hit egoizea eta hori ez, ez da hit uso pasa eta ez da hit hori badagoen eguraldia. Gehienek gustora hartu dituzte egoaizeak ekarri dituen temperatura altuak. Bero asko egiten du, baina gustora egoten gara hemen parkean, homeekin ez oso ondo. Gauean ere bero izan dugu eta badago temperatura freskoak iristeko gogoa duenik ere. Sí, estoy un poco harta ya del calor, ha hecho muchísimo calor este verano. Euria ez, hori beste kontu bat da. Niri gustatzen jata eguraldi ona, eta euririk ez dagoen bitartean berdin jata eguzkitsu edo deitxu egotea. Haizeak indartsu jotzea espero zen, baina oraingoz lasai xamar dabil. Galean Lurmuturrean adibidez 62 km/h haizeak izan ditugu, eta Oiz mendian 78 km/h. Arratsaldean haizea zatartu egingo da eta bihar aldaketa dator, temperaturak behera egingo du eta euria espero da.